Covidak zelan eragin duen Bilboko konpartzaken? Egia da Covidak eragin duen arren, duela 43 urte sortu zen federazio bat dugula Bilboko konpartzak, ez? Orduan, 43 urte hauetan, nabarmentzekoa da Bilbo hiriak berak hartu duela, ez, norabide bat, aldatzen doala, eta orduan Covida bera edo pandemia bera agertu baino lehen jada geundela aztertzen Bilbo hiriaren aldaketa hori eta nola gu ere eguneratu behar ginen aldaketa horretan. Eta egia da, pandemiak herri sektore guztiak kolpati dituen bezala, Jai Herrikoiak ere ez, edo modu oso nabari batean kolpati dituela, orduan gure kasuan adibidez aprobetxatu izan dugu eta bai murgildu izan garela barne hausnarketa batean eta erabili dugula testuinguru hau eguneratzeko pixkat testuinguru honetan. Eta orduan egia da, pandemiak zentzu horretan eragin izan digula. Eta, oraintxe bertan gaude igual eraberritze fase horretan eta berriro ere Bilbora itzultzeko asmoz ikusi dugu ere bilbotarrek behar gaituela, ez? Bilbok berak eta, gauzak egiteko gogotsu eta indartsu. Ezin dugu ahaztu, ez? Sektore batzuek sufritu izan dutela eta bertan ere egon izan gara, izan daiteke ostalarien kasuan bezala, kulturgileen kasuan bezala, eta hau ere irudikatu nahi dugu eta aldi berean izan dela pandemia bat eta sufritu izan dugula. Orduan, beharrezkoa dela orain ere bai irribarre bat eskaintzea, beti ere gure arteko elkarzaintzatik, eta hori nahi genuen ere transmititu elkarzaintza batetik disfrutatu daitekela ere bai, ardura batetik eta osasun neurriak beti ere betez, baina gogotsu gatozela. Usuek esan duen bezala, barnera begira egon gara, eta baina uste dugu badela garaia berriro kaleak hartzeko eta bilbotarroi programazio bat eskaintzeko eta elkarrekin kultura eta elkarlana sustatzeko. Horregaitik ekainean bertan ja lehenengo ekintzak izango ditugu. Ekainaren 12an Txosnaganera egingo dugu ibilaldi neurtua, urtero bezala. Eta bikoteka egiten den ibilaldi bat da, disfrutatu, neurri guztiak kontuan izango dira. Gure eskuan dauden neurri guztiak hartuko ditugu jendeak gogotsu, baina osasuntsu parte hartu ahal izateko. Eta gero baita ekainean, San Juana berriro berreskuratuko dugu, gogotsu gaude, udaren hasiera ospatzeko. Egia da ez dela izango igual aurreko urteetako formatu berdina, apur bat egoerari moldatu beharko gara, baina oso San Juan berezia egingo dugu, antzezpen potente bat izango da, nahiko jende biltzeko aukera izango dugu, baina beti ere eserita, distantziak mantenduta, konpartzakideen artean lan handia hartuko dugu jendeak Txosnaganen esan bezala, jendeak gozatzeko, baina beti ere elkarzaintza sustatuz. Eta gonbidapena bilbotar guztiei gurekin gau hori ospatzera etortzeko, ezta? Eta gotzu gaude baita abuztuari begira, eta hor bai sorpresak ekarriko ditugu, seguru. Ziorrek esan duen bezala, ez, egia da sorpresak ditugula abuztu amaierarako, baina, goraipatu nahi genuen, ez, Bilboko konpartzak zer Jai Herrikoiak egiten ditugun heinean, herriak ezaugarritzen du bera, ez, orduan nahi genuen ere apur bat deialdia zabaldu, jendeak data gorde dezala, uste dugu beharrezko duela herriak ere bai arnasgune bat, behar du espazio bat batzeko, kulturak ere loratzeko beharra dauka. Adibidez daukagu ere bai Gasteizko adibidea, Gasteizko albistea, eta babestu nahi dugu hori, norabide horretan ari gara gu ere bai lanean. Harremanetan gaudela udalarekin, gu ere bai ari gara aztertzen zer egin daitekeen eraberritze horretan, baina argi dago zerbait egongo dela, gure ideia dela ere ilusio hori zabaltzea, eguneko egitaragua indartzea da gure asmoa eta ez jende gehienak pentsatzen duen gaueko desfase hori ez dugu inola ere aurre ikusten, baina bai eguneko espazio atsegin horiek sortzea, jendeak behar duen lasaitasuna eta elkar ezagutza, elkar bizipena horiek sustatzea eta hiritarrei irria ateratzea, hori da gure intentzioa abuztu amaieran, orduan gorde data eta ikusiko dugu elkar.